go, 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 go. Yeah. Six. Garbi zalea gara. Hey, what's up, man? Zatzaizkitetan natzaio. Ongi etorri Silicon Valley. Euskaraz badakizu? Of course. Nire aita erri goitikoa zen. Eta hartzai eta duzen emariketa. Ez az ingeniari informatiko. Partida txobat, oso hona da zorkuntzarako. Ez, eskerrik asko, goazen arira. Zure itzultzaile automatikoari buruz kexa egitera etorri gara. Really? Entzun, Google nola esaten da euskeraz, entradas agotadas. Sarrera nekatuak. Autobuses mañana y tarde. Autobusak goiz eta berandu. Banko Central. Erdiko aurkia. Pendiente de tramitación. Tramitatzeko belarritakoa. Eta ez hori bakarrik, politikaren izenak ere itzultzen ditu. José Luis Rodríguez Zapataria, Pablo Ezkondua, Inés Arrimatua, Ana Botilla, Carmen Burusoia eta okerrena, Gabi Maltzurra. Gabi Maltzurra? Gabriel Rufián. Hua! Jale, robota, eta kitxu. Baina, etxen, etxen. Itzultzailea ez da algoritmo informatiko bat? Aha, oso idealizatuta daukazu Silicon Valley. You are in a fucking street. Fokare y kalean zaude. Ez dut zure. No, no devuelvas. ¿De qué pasa? Zerezkoa zoaz. Baina ze arraio dau. Pero que pez es este? Don't translate. No traslades. Barkatu, Google-eko itzultzailea pertsona bat da. Pero la persona traductora... Euskera oso komplikatua da eta algoritmo mordua behar ditu merkeagoa da lankile bat. Txatu egiten baldin badu, kalbera bota eta kitxo. Ez, genuke nahi gaitu. Eben behira, gainera, eskeskatu indemnizazioaren gatik. We are a start-up. Langile guztiak autonomoak dira. Come on, kalera! Ai, bala letxe. Ordoa esnea. Okay, who wants to be a translator? Zuzeu! Horietara orduko disponibilitatea izango duzu. Kontraturik ez eta gizante segun antzarik ez. You understand? Zure tabakoa, eskerrik asko. Puta madre, ba. Hori esplotazioa da. No way! Txakean jolazeko eskubidea dauka. Euskara interneten ere. Bizirik. El euskera es un vicio en internet. Gora euskera batua! Gora! Utikan euskera baratuak! Garizalea gara. Garbizan behar.